Kaixo, ze moduz? Hola, ¿qué tal? ¿Quieres aprender a hablar euskera de una forma simple y divertida? Te dejo esta video lección para que puedas avanzar paso a paso. Basque Lingua busca ayudarte para que hables euskera como un hablante nativo. Espero que te sirva y que te guste. ¿Empezamos? Adelante. Aurrera. Ikasgai honetan, zera barneratuko duzu. En esta lección vas a asimilar lo siguiente: cuándo decir ni y cuándo decir nik, a qué hora y con quién has hecho algo, qué has hecho, etc. Aurrera. Ikasi edo gogoratu. Ikasi, aprende. Gogoratu, recuerda. Ikasi edo gogoratu. Aprende o recuerda. Egia da. Egia da. Errepikatu nirekin. Egia da. Egia da. Gezurra da. Gezurra da. Errepikatu. Gezurra da. Bai, noski. Bai, noski. Errepikatu. Bai, noski. Ez da pentsatu ere. Ez da pentsatu ere. Errepikatu. Ez da pentsatu ere. Hurrengo arte. Hurrengo arte. Oso ondo. Berriro. De nuevo, berriro. Egia da. Egia da. Gezurra da. Gezurra da. Bai, noski. Bai, noski. Ez da pentsatu ere. Ez da pentsatu ere. Hurrengo arte. Hurrengo arte. Oso ondo, aurrera. Gogoratu. Gogoratu. Ni joan naiz. Ni etorri naiz. Ni izan naiz. Ni naiz. Ni naiz. Ni naiz. Oso ondo. Baina, baina, nik egin dut. Nik ikusi dut. Nik jan dut. Nik dut. Nik dut. Nik dut. Oso ondo, aurrera. Ni joan naiz, ni nor. Ni nor. Está en la forma nor. Nik está en la forma nork. Nor, nork. Formas del sujeto. Aurrera. Nor, ni, zu, ura. Yo, tú o usted, él, ella. Bueno, en realidad es un demostrativo. Sería aquel o aquella o aquello. Nork, nik, zuk, ark. Ura, ark. Aurrera. Ni joan naiz, errepikatu, ni joan naiz. Zu joan zara. Zu joan zara. Errepikatu, zu joan zara. Ura joan da. Errepikatu, ura joan da. Oso ondo. Nork, nik egin dut. Lo he hecho yo. Nik egin dut. Nik egin dut. Errepikatu, nik egin dut. Aquí la T, asegúrate de que la pronuncias bien. Dut. Nik egin dut. Zuk egin duzu. Zuk egin duzu. Errepikatu. Zuk egin duzu. Oso ondo. Ark egin du. Ark egin du. Oso ondo. Aurrera. ¿Cómo puedo saber si un verbo lleva sujeto nor o nork? Bueno, pongamos que un verbo que acabas de aprender no sabes cómo utilizarlo. Lo vamos a aprender aquí. Hiztegian begiratu. Hiztegia, diccionario. Begiratu, mirar. Mira en el diccionario. Hiztegian begiratu. Si en el diccionario te aparece da, significa, es como ura da, en tercera persona. Ura da significa que el sujeto es nor. Si aparece en el diccionario, aparece du, quiere decir que el sujeto va a ser nork. ¿Vale? Aurrera. Por ejemplo, adibidez. Adibidez, por ejemplo. Adibidez. Supongamos que no sabemos si tenemos que decir ni ikasi naiz o nik ikasi dut. ¿Cuál es la forma correcta? Ni ikasi naiz
o nik ikasi dut. Vale, pues entonces vamos al diccionario eluyar, eluyar. Y miramos ikasi, escribimos ikasi y nos dice aprender, estudiar. Y aquí aparece du y ade. Entonces, bueno, aquí lo vamos a ver mejor. Nos aparecía ikasi y aparecía la primera acepción, du y luego ade. ¿Qué significa du? Significa que el verbo lleva un sujeto nork. Entonces va a ser nik ikasi, nik ikasi. Y ade significa aditza, aditza significa verbo. Entonces quiere decir que ikasi es un verbo, aditza, y que es un verbo con sujeto nork. Entonces tendríamos que decir nik ikasi dut, no nik ikasi naiz. Vale, entonces te propongo un ejercicio. Puedes hacer bilatu aditzauek hiztegian. Aditzauek. Bat, bi, hiru, lau. Lau aditz. 4 verbos. Bilatu aditzauek hiztegian. Non hiztegian. Zer bilatu aditzauek. Aditzauek. Orduan, vas a buscar bilatu, jolastu, erori, idatzi. Y vas a apuntar si llevan un sujeto nor o si llevan un sujeto nork, y luego puedes hacer esaldi bana, idatzi esaldi bana. Escribe una frase con cada una. Fíjate, idatzi esaldi bana, bana. Esto significa uno con cada. Aditzauekin. Idatzi esaldi bana, aditzauekin. Entonces, recapitulando, un pequeño ejercicio, si quieres hacer, busca en el diccionario bilatu hiztegian aditzauek, eta idatzi esaldi bana. Oso ondo, aurrera. Josuren anaia kalera joan da. Josuren anaia kalera joan da. El hermano de Josu ha ido a la calle. Josuren anaia kalera joan da. Josuren anaia kalera joan da. Nora joan da Josuren anaia? Nora joan da Josuren anaia? Errepikatu. Nora joan da Josuren anaia? Kalera. Kalera. Kalera joan da. Kalera joan da. Kalera joan da Josuren anaia. Errepikatu. Kalera joan da Josuren anaia. Josuren anaia kalera joan da. Josuren anaia kalera joan da. Oso ondo, aurrera. Josuren anaia kalera joan da. Errepikatu. Josuren anaia kalera joan da. Nor joan da kalera? Nor joan da kalera? Josuren anaia. Josuren anaia. Josuren anaia joan da. Josuren anaia joan da. Josuren anaia joan da kalera. Josuren anaia joan da kalera. Kalera, Josuren anaia joan da. Kalera, Josuren anaia joan da. Oso ondo, aurrera. Josuren anaia kalera joan da. Josuren anaia etxean da. Hori gezurra da. Kalean da. Errepikatuko dugu, repite conmigo. Josuren anaia kalera joan da. Josuren anaia kalera joan da. Josuren anaia etxean da. Errepikatu. Josuren anaia etxean da. Hori gezurra da. Hori gezurra da. Eso es mentira. Hori gezurra da. Kalean da. Está en la calle, anda en la calle. Kalean da. Kalean da. Oso ondo, aurrera. Josuren anaia kalean da. Errepikatu. Josuren anaia kalean da. El hermano de Josu está en la calle. Errepikatu. Josuren anaia kalean da. Non da Josuren anaia? Non da Josuren anaia? Erantzun. Contesta. Erantzun. Non da Josuren anaia? Kalean. Kalean da. Kalean da Josuren anaia. Josuren anaia kalean da. Berriro, otra vez. Non da Josuren anaia? Erantzun.
kalean, kalean, kalean da, kalean da, kalean da Josuren anaia, kalean da Josuren anaia, Josuren anaia kalean da, Josuren anaia kalean da. Nor da kalean? Errepikatu, nor da kalean? Josuren anaia, Josuren anaia, Josuren anaia da kalean, Josuren anaia da kalean. Kalean, Josuren anaia da. Kalean, Josuren anaia da. Bueno, me he saltado ahí. Por ejemplo, también podría haber dicho Josuren anaia da. Josuren anaia da. Kalean da. Kalean da. Está en la calle. Errepikatu. Kalean da. Bai, kalean da. Bai, kalean da. Errepikatu. Bai, kalean da. Osondo, aurrera. Gosaria, gosaria, desayuno. Bazkaria, bazkaria, comida. Afaria, afaria, cena. Errepikatu nirekin, gosaria, gosaria, bazkaria, bazkaria, eta afaria, afaria. Osondo. Gosaria jan, podemos decir, esan aldugu, gosaria jan, o gozaldu, gozaldu, bazkaldu, bazkaldu, afaldu, afaldu. Errepikatu nirekin, gozaldu, bazkaldu, eta afaldu. Osondo. Egia ala gezurra da. ¿Es verdad o es mentira? Egia ala gezurra da. Errepikatu nirekin, egia ala gezurra da. Hau afaria da. Hau afaria da. Hau afaria da. Ez. Hau ez da afaria. Hau ez da afaria. Gezurra da. Gezurra da. Egia ala gezurra da. Gezurra da. Gezurra da. Hau gosaria da. Hau gosaria da. Errepikatu, hau gosaria da. Oso ondo. Gozaldu duzu gaur. Gozaldu duzu gaur. Has desayunado hoy. Gozaldu duzu gaur. Errepikatu. Gozaldu duzu gaur. Bai, gozaldu dut. Errepikatu. Bai, gozaldu dut. Ze ordutan gozaldu duzu? Ze ordutan gozaldu duzu? Errepikatu. Ze ordutan gozaldu duzu? Bederatzietan gozaldu dut. Bederatzietan gozaldu dut. Errepikatu. Bederatzietan gozaldu dut. Norekin gozaldu duzu? Norekin gozaldu duzu? Errepikatu. Norekin gozaldu duzu? Bakarrik gozaldu dut. Bakarrik gozaldu dut. Solo. Bakarrik gozaldu dut. Osondo. Aurrera. Eta zuk? Gozaldu duzu gaur? Gozaldu duzu gaur? Erantzun. Kontesta, erantzun. Osondo. Bai, gozaldu dut. Bai, gozaldu dut. Ze ordutan gozaldu duzu? Errepikatu, ze ordutan gozaldu duzu? Orain, ahora, erantzun. Kontesta, orain, erantzun. Zortzietan. Zortzietan gozaldu dut. Errepikatu, zortzietan gozaldu dut. Osondo, norekin gozaldu duzu? Norekin gozaldu duzu? Errepikatu, norekin gozaldu duzu? Bakarrik. Bakarrik. Erantzun? Bakarrik gozaldu dut. Bakarrik gozaldu dut. Osondo, aurrera. Bazkaldu duzu gaur? Bazkaldu duzu gaur? Erantzun? Bai, bazkaldu dut. Bai, bazkaldu dut. Ze ordutan bazkaldu duzu? Errepikatu. Ze ordutan bazkaldu duzu? Erantzun?
ordubiak. Ordubietan bazkaldu dut. Errepikatu, ordubietan bazkaldu dut. Oso ondo. Norekin bazkaldu duzu? Errepikatu, norekin bazkaldu duzu? Ama. Amarekin. Erantzun? Amarekin bazkaldu dut. Amarekin bazkaldu dut. Errepikatu, amarekin bazkaldu dut. Oso ondo. Aurrera. Eta orain zuk, bazkaldu duzu gaur? Bazkaldu duzu gaur? Erantzun? Bai, bazkaldu dut. O puedes decir también, ez dut bazkaldu. Ez dut bazkaldu. Errepikatu, ez dut bazkaldu. Ze ordutan bazkaldu duzu? Ze ordutan bazkaldu duzu? Y, bueno, ordu batean, ordubietan, iruretan, aukeratu, elige. Y luego haces la frase, esaldia egin. Ordu batean, bazkaldu dut, ordubietan, bazkaldu dut, iruretan, bazkaldu dut, oso ondo. Norekin bazkaldu duzu? Bakarrik bazkaldu dut, edo amarekin bazkaldu dut, aitarekin bazkaldu dut, anaiarekin bazkaldu dut, lagunarekin bazkaldu dut. Oso ondo, aurrera. Senarra, esposo. Senarra. Emaztea, esposa. Senarrak Diego du izena. El marido se llama Diego. Senarrak Diego du izena. Errepikatu, senarrak Diego du izena. Oso ondo. Emazteak Maria du izena. Errepikatu, emazteak Maria du izena. Oso ondo. Senarraren izena Diego da. El nombre del marido es Diego. Senarraren izena Diego da. Errepikatu, senarraren izena Diego da. Emaztearen izena Maria da. Errepikatu, emaztearen izena Maria da. Oso ondo. Diego eta Maria senar-emazteak dira. Diego y Maria son marido y mujer. Senar-emazteak dira. Errepikatu. Diego eta Maria senar-emazteak dira. Barkatu. Diego eta Maria senar-emazteak dira. Zer dira Diego eta Maria? Erantzun? Senar-emazteak dira. Senar-emazteak dira Diego eta Maria. Diego eta Maria senar-emazteak dira. Oso ondo. Aurrera. Diego Espainiakoa da. De España. Diego Espainiakoa da. Espainiarra da. Español. Diego Espainiakoa da. Errepikatu, Diego Espainiakoa da. Maria Mexikokoa da. Errepikatu, Maria Mexikokoa da. Maria mexikarra da. Nongoa da Diego? Espainiakoa da Diego. Nondarra da Diego? Espainiarra
Espainiarra da. Maria Mexikokoa da. Nongoa da Maria? Nongoa da Maria? Mexikokoa da. Mexikokoa da Maria. Mexikarra da Maria. Nondarra da? Mexikarra da. Nondarra da? Mexikarra da. Oso ondo, aurrera. Arratsaldeko 5 dira. Arratsaldeko 5 dira. Arratsaldeko 5 dira. Son las 5 de la tarde. Errepikatu, arratsaldeko 5 dira. Te pregunto, ze ordu da? Ze ordu da? Erantzun. Ze ordu da? 5 dira. 5 dira. Goizeko 5 dira. Goizeko 5 dira. Son las 5 de la mañana. Goizeko 5 dira. Ez dira goizeko 5. Ez dira goizeko 5. Arratsaldeko 5 dira. Errepikatu. Goizeko 5 dira. Goizeko 5 dira. Ez dira goizeko 5. Ez dira goizeko 5. Arratsaldeko 5 dira. Arratsaldeko 5 dira. Elena gurasoen etxera etorri da. Elena gurasoen etxera etorri da. Gurasoak, padres. Gurasoen de los padres. Gurasoen etxera. A casa de los padres. Elena gurasoen etxera etorri da. Ha venido. Elena gurasoen etxera etorri da. Nor etorri da gurasoen etxera. Nor etorri da gurasoen etxera. Erantzun, Elena. Elena etorri da. Elena etorri da gurasoen etxera. Gurasoen etxera Elena etorri da. Oso ondo. Nora etorri da Elena? Nora etorri da Elena? Gurasoen etxera. Gurasoen etxera etorri da. Gurasoen etxera etorri da Elena. Elena gurasoen etxera etorri da. Oso ondo. Elena eta ama etxean dira. Elena eta ama etxean dira. Están en casa. Elena eta ama etxean dira. Non dira Elena eta ama? Non dira Elena eta ama? Etxean. Etxean dira. Etxean dira Elena eta ama. Elena eta ama etxean dira. Oso ondo. Elena amarekin da. Elena amarekin da. Elena está con su madre. Elena amarekin da. Literalmente Elena está con la madre. Norekin da Elena? Norekin da Elena? Amarekin. Amarekin da. Amarekin da Elena. Elena amarekin da. Errepikatu. Norekin da Elena? Amarekin. Amarekin da. Amarekin da Elena. Elena amarekin da. Oso ondo, aurrera. Elena, zer egin duzu goizean? Elena, ¿qué has hecho a la mañana? Elena, zer egin duzu goizean? Errepikatu. Elena, zer egin duzu goizean? Senarrarekin eta umeekin gozaldu dut. Gozaldu dut. Norekin? Senarrarekin eta umeekin. Con el marido y con los niños. Niños, niñas. Senarrarekin eta umeekin gozaldu dut. Ze ordutan gozaldu duzu, ¿A qué hora habéis desayunado? Ze ordutan gozaldu duzu, Errepikatu. Ze ordutan gozaldu duzu, Zortzietan. Zortzietan gozaldu dugu. Zortzietan gozaldu dugu. Errepikatu. Zortzietan gozaldu dugu. Oso ondo, berriro. Elena, zer egin duzu goizean? Errepikatu. Elena, zer egin duzu goizean? Senarrarekin eta umeekin gozaldu dut. Errepikatu. Senarrarekin eta umeekin gozaldu dut. Ze ordutan gozaldu duzue? Errepikatu. Ze ordutan gozaldu duzue? Zortzietan. Zortzietan. Zortzietan gozaldu dugu. Zortzietan gozaldu dugu. Oso ondo.
eta amaitzeko, amaitu, terminar, amaitzeko, para terminar, eta amaitzeko, umeak etxean dira. Errepikatu, umeak etxean dira. Los niños están en casa. Umeak etxean dira. Ez, ikastetxean dira. Ez, ikastetxean dira. Están en el colegio. Ez, ikastetxean dira. Ze ordutan joan dira ikastetxera? Errepikatu. Ze ordutan joan dira ikastetxera? Bederatzietan joan dira. Bederatzietan joan dira. Beti bezala. Beti bezala. Como siempre. Beti, siempre. Bezala, como siempre. Beti bezala. Errepikatu. Umeak etxean dira. Umeak etxean dira. Ez, ikastetxean dira. Ez, ikastetxean dira. Ze ordutan joan dira ikastetxera? Ze ordutan joan dira ikastetxera? Bederatzietan joan dira. Bederatzietan joan dira. Beti bezala. Beti bezala. Osondo. Ikasgai honetan, zera barneratu duzu. Ikasgai honetan, zera barneratu duzu. En esta lección has asimilado lo siguiente. Cuándo decir ni y cuándo decir nik. A qué hora y con quién has hecho algo, qué has hecho hoy, etc. Ya hemos llegado al final de la lección. ¿Te ha gustado? Espero que sí. Si es así, suscríbete al canal de Basque Lingua para no perderte el próximo vídeo y seguir aprendiendo. Eskerrik asko, gracias, eta ondo izan, que te vaya bien. Laster arte, hasta pronto.